Kaixo, ni Arantza Egareta Melero naiz, Donostiarra, Aldezarrekoa, eta irakaslea naiz ofizioz. Eta bizipozan voluntario lanak egiten hasi nintzen, nola nahi gabe, batzutan beharra zeudelako bizipozako jaita beti juten nintzen alabakin, eta lagunekin, eta batzutan laguntza behar bazuten edo, gauza batek bestea ekarrizun, eta azkenean bizipozako jaira urtero juten ginenez, nik uste hortxe hasi nintzala pixkat esaten laguntza behar badizue, eta hola, pixkat izan zen egoteaz. Ikusten hona hainbeste gauza eta hainbeste histori zerela, eta igual jendea ez dakit nahikoa zegoen edo ez. Eta, nire voluntariotza ere izan da txokolatada bat ematea, edo ez dakit gauza nahiko sinpleak, nahi dut. Eta ikusita zenbat lan dagoen, eta bizipoza proiektuarekin bat egiten genuen ez hasieratik, eta oso babestua sentitu naiz betiz, oso jende baliotsua dago bertan, eta niretzako goza bat izan da bertan parte hartu ahal izatea, eta hori bat, azkenean holako jendeakin lanean ibili ahal izatea, niretzako lujo bada. Animatzeko, nik voluntaritza alaba neukala, hasi nintzen, berarekin, txandak egiten edo esaten izuena txokolata da, hainbat, azkenean bertan egotearekin ja gauza pila bat egin daitezke, eta denbora azkenean lehentasun kontuak ere badira. Orduan, norberak jakin behar du ze lehentasun dituen, eta nik momentu batzutan ezin dut, eta beste batzutan lehentasun moduan daukadanean, edo denborak ere, egia da, aipatzen dezuna ez, denbora bada zerbait ez dela beti lehentasun kontua, zoritxarrez mila gauza ditugu ingurun, baina beste alde batetik, nik adibidez, jaialdira urtero zita hori ezin duen galdu, eta orduan erabaki nuen voluntari izan nintzatekeela alabarekin bertan, eta orduan gauza pila bat, egunaz gozatzen nuen, baina tarte hori alabarekin egiten nuen, eta bizipozatik inoiz ez diate zehari jarri horregatik. Orduan denbora gestioan da zaila, baina lehentasun moduan jarri ezkero, eta gero gainera hori niretzako divertigarria izan da beti, orduan ez da izan zama bat. Orduan, nik animatzen dut jendea, niretzako benetan sinisten dudan zerbait dalako, eta ez da izan inoiz marroi bat bezala jan dudan beste zerbait, ez? Bizitza honetan, dena delakoagatik olakoa gertatzen dira, eta ez dut inoiz olako zerbait bezala bizi izan, eta alrebes, ez? Beti, egia da bizipozatik beti errestasuna jarra izkigutela, egia da beti laguntzeko prest dagoen jendea dela, eta hori nabaritzen da, eta eskertzen da.